5 eguneko ekitaldia antolatu du Gipuzkoako sagardogien elkarteak Donostiako bulebarren eraiki duen dolare baserri zaharrean. Abenduaren 4tik 8 arte zabalik izango da apurua. Festa giroan sagardoaren kultura jendeari zabalduz eta iragana eta oraina elkartuz. Sagardo apurua da lehendabiziko sizarrak ekartzen dira basarrira, Donostiko basarri sagardotegira, eta hor ematen da probatzen etortzean guztiai, nahi duen guztiari. Bai, azkenen egiten zan apurua zan, saldu behar zan sagardua, aurretikan ematea probatzea, ez? Eta orduan pixkat nahi duna da berreskuratu ohituroi, ez? Garai baten, orain dela 300 urte, bideo garraioa urumea zan, hemen, den herrioa zan. Urduan herriotikan ematen zan genero guztia, basarretikan, industriatik eta dana, bai burnia, harria, ondarra, eta batez ere sagarroa. Orduan, bultzatu nahi dugu sagarroaren garraioa, nola izan zen. Sagardua herri guztitan, etxe guztitan eaten zen, eta gero Ternuako arrantzalen bidaiak eta hoi hornitzen zian sagardoarekin bai. Orduan, sagardo produzioa 16. mende hasiera hortan izugarrizkoa zen, ez? Apuruan dastatuko den sagardoa Astigarragatik jetzi dute Donostiara Urumea ibaian zehar, garai batean bezala. Albaola Itsas Kultur Faktoria eta Lizeaga eta Petritegi sagardotegiak izan dira ekimen hori aurrera eraman dutenak. Guretzat sagardoa da ere marinelen edaria. Garai hartan itsasgizonek hori ematen zuten. Gaina oso kurioso da nola beste lurralde batzutako marinelak euskalontzitan etortzen zianian esaten zuten jo, baino zer da, honik ardoa nahi dut eta etzeuden ohituta, ez? Hemengoak sagardoa zan, beraientzat txikitatik hartzen zuten edaria, ez? Horrek ematen ziren adibidez aukera, bidai luzetan, Ternuara joaten zianian, igual 6-8 aste itsasontzi batean, eta ez ziren gasotzen. Ez egiten zergatik zen oso ondo, edo behintzat ez modu zientifiko batean gaur egun dakigun bezala, orain badakigu sagardoari esker zala, lortzen zutela itsasoa pasatzea gaixotu gabe. Sagardo gintza industri fuerte bat, oso fuerte izan zen, batik bat arrantzaleengatik, arrantzaleek baleen bila jote zenean ematen zuen sagardoa, edateko, nola ura usteldu jezeten azkar eta sagardoa ematen zuten. Da orduan, kantitate handik egiten zian sagardoanak, eta hori esker, dolare baserri sortu zian, kantitate handik egiteko sagardotan, ez? Gure hiriaren historia ezagutzeko baita ere, ez? Donostiak izan du oso lotura estua sagardoarekin betidanik, Aieteko inguru horretan eta hainbat basarri izan dira sagardotegi izan direnak, eta gaur egun generazio berriek batez ere segurazki hori ez dute ezagutu. Da horredako gauzek laguntzen gaituzte ezagutzera baita ere Donostia zer izan zen, ez? Orain da ez hainbeste. Nik bai apustu bat egin nahiko nuke sagardoaren alde, jendeari esan konsumitu dezala edo bai txotxean edo bai botilan, eta kontuan izan horrekin gurea den ekonomia bati bultzada handia ematen diola, eta gaina oso osasuntxoa eta kalitate handikoa den produktu bat konsumitzen ari direla. Gure edari nagusienak Gipuzkoa meintzet beti sagardoa izan da, eta hor gaur hemen ikusten da ze lotura dituen, ez? Alde batetio albaolakoak ditugu, bestetio arotzak, bestetio sagardogileak sagarra egiten zuenak, orduan kulturalki oso zabaldu da gurean, ez? Abenduaren 8 arte 5 eguneko egitarau zabala izango du 3. sagardo apuruak, festa giroa eta sagardoaren historia eta kultura uztartuz. Eguzkitzu izan da, uda azken guztia, uda berria, sagar kalidade ona dakau.